egia esan, ba, krisi sakon baten aurrean gaude, aurrekariri gabeko krisi batean, eta sindikatutik ba, transizio baten beharra aldarrikatzen dugu, ez? Transizio hori ekosozialista eta feminista izan behar dela esaten ari gara, eta era berean, ba, bilatzen duguna da, eredu berri bat eraikitzen jutea, eta horrek eskatzen duena da, ba, garapenaren inguruko paradigma berri bat eraikitzea, demokratikoagoa izango da, garapen eredu baten aldeko apustu bat egitea, ez? Eta guk argi ikusten duguna da, trantsizio hori, bide hori, garapen paradigma aldaketa hori, ezkerraren lidergotik egin behar dela, subiranismotik egin behar dela, eta langileen protagonismo argi batekin egin behar dela. Ze bestela, ezinezkoa izango dela transizio hori gauzatzea herri honetan. Eta horretarako, bi gauza edo bi baldintza ikuste ditugu. Lehenik eta behin, Europako funtsen helburua kritikatu behar da, salatu behar da Europako funts horiek zertarako erabili nahi diren, eta baita ere dituzten baldintzen inguruan hitz egin behar da. Hendikak esan bezala, aurreko krisian bankuak erreskatatu ziren, eta oraingo honetan diru publikoarekin eredu kapitalistak bere garapen ereduan, bere eredu produktiboan egin behar dituen eraldaketa horiek finantzatu behar dira. Eraldaketa horiek behar beharrezkoak ditu sistema kapitalistak, transizio ekosozialista baterako ez, baina larrialdi klimatikoa errealitate badalako eta horri erantzun behar diolako, eta era berean ere, eraldaketa hori, eredu produktiboan behar beharrezkoa du sistemak digitalizazioaren erronkei aurre egiteko. Beraz, ez daude pertsonen beharrak erdigunean. Eta bigarrenik, guk ikusten duguna da, ez dala nahikoa Europako funts horien helburuak kritikatzearekin. Ez dala nahikoa funts horiei uko egin behar zaiela esatearekin. Momentu garrantzitsu batean gaude, bidegurutze batean topatzen gara, eta behar beharrezkoa iruditzen zaigu eztabaida sozial bat elikatzea. Eztabaida soziala elikatu eta sinergiak bilatzea eredu aldaketaren alde gauden eragile desberdinen artean. Baita ere, proposamen eraldatzaileak egiteko gaitasuna izatea eredu berri bat aldarrikatzen dugun eragile desberdinok. Eta indarrak batu eta proposamen horien aldeko borrokak artikulatzea behar beharrezkoa izango da. Borroka horiek instituzioetan, kalean eta lantokietan egin beharko ditugularik. Eta guk labetik helburu horrekin aurkeztu dugu gure programa sozioekonomikoa eta baita ere bi lege egitasmo, Euskal Herriko Lankodea eta Gizarte Segurantzako lege propio baterako legea. Bertan jasotzen ditugulako transizio hori egiteko jasotzen dira proposamen horiek. Eta garapen eredu berri bat eta zari garenean, zertaz hitz egiten ari garen, ez? Bueno, ba, bost dira, garapen eredu demokratikoago bat eraikitzeko bost ardatz kokatu ditugu, ez? Lehenik eta behin, sektore publikoak izan behar du ekonomiaren ardatza, eta horrek hemen aipatu dan bezala, inbertsio publikoaren lehentasunak berrantolatzea eskatzen du. Bukatu behar da, diru publikoarekin, enpresa pribatuen beharrak finantziatzearekin, diru publiko gehiago bideratu behar da zerbitzu publikoak indartzera, diru publiko gehiago zaintza sistema publiko bat eraikitzera, enplegua eta pentsio duinak bermatzera, eta era berean ere, beharrezkoa iruditzen zaigu, sektore publikoak, estrategikoak diren sektore horien jabetza publiko eta sozial bat eskuratzea eta azken urteetako privatizazio politikari muga jartzea. Diru publikoaren, inbertsio publikoaren lehentasunak berrantolatzea ari garenean, kontutan eduki behar da ere, gure ustetan edo eduki behar dira ekonomia lokalaren lehentasun horiek. Ikusten ari gara pandemia honetan zehar ostalaritza edo tokiko merkataritza bezalako sektoreak zenbat sufritzen ari diren. Autonomoak, enpresari txikiak guzti hori ere kontutan eduki behar da diru publikoaren erabilpen horretan. Horiek direlako asko sufritzen ari direnak eta horien beharrak eta lehentasunak ezin dutelako bigarren plano batean egon, ez? Eta beste alde batetik ere sektore publikoa jokatu behar duen papera beste bat izan behar duela esaten dagunean, ekonomian beste kontrol bat izan behar duela esaten dagunean, bukatu behar da
diru publikoa inolako baldintzari gabe esku pribatuetan jartzeko politika horrekin. Guk aldarrikatzen duguna da ekonomiaren gaineko kontrol politiko eta sozial bat beharrezkoa dela. Diru publikoa jasotzen duten enpresek konpromiso argiak bereganatu behar dituzte enpleguaren defentsan, enplegu hori duina izan dadin, baita ere diskriminazio egoerarik eman ez dadin berein lan zentroetan, edo bestelako konpromiso batzuk ere, inguru giroarekiko konpromisoa, tokiko merkataritza eta tokiko produktuen aldeko apustu egitea, edo baita ere hizkuntza eskubideen inguruko konpromisoak ere. Guzti hori arautu behar da eta esan bezala ezin da diru publikoa esku pribatuetan baldintzarik gabe utzi. Garapen paradigma berriaz, bigarren ardatza lan banaketa eta aberastasun banaketa izango litzateke. Lan guztiak aitortzea beharrezkoa da eta lan guztiak berrantolatu eta banatu behar dira. Eta era berean ere, erreforma fiskal bat beharrezkoa da. Erreforma fiskal bat diru gehien daukaten horiek, diru gehiago ordaindu dezaten, horretarako margen handia dago, eta era berean, neurrigabeko enpresa irabaziei muga jarri bartzaiela iruditzen zaigu. Baita ere, iruzur fiskala mugatzeko neurri gehiago hartu behar dira, eta esan bezala horretarako oraindik ere tarte handi badago. Hirugarren ardatz moduan, garapen eredu jasangarri baten alde egitea planteatzen dugu, eta horrek ezinbestez eskatzen duena da gaur egungo produkzio eta kontsumo eredua auzitan jartzea. Gaur egungo gehiegizko kontsumoari muga jarri behar zaizkio, eta era berean beharrezkoa iruditzen zaigu plan bat, ekonomiaren, garapen ekonomikoaren norabidea aldatzeko, bernorabidetzeko nolabait esateko. Badaude hainbat jarduera ekonomiko, ingurugiro ikuspegi batetik kaltegarriak direnak, eta ez liratekenak mantendu behar, eta badaude beste hainbat jarduera ekonomiko, sozialki ere ez direnak desiragarriak. Eta egia da, guzti horretan eskua sartzeak sektore horietan enplegu galera bat suposatuko lukela, baina gure ustetan enplegu galera hori ordezkatu behar da beste sektore batzutan sortu behar den enpleguarekin, zerbitzu publikoetan, zaintza sistemari lotutakoak, edo eta inguru giroa errespetatu sortzen diren bestelako enpleguekin. Eta era berean ere, guretzako importantea da lanaldi murrizketari enren eztabaidari heltzea. 35 orduko lanastea defenditzen jarraitzen badugu ere, iruditzen zaigu, momentuko erronkek lanaldi murrizketa handiagoa eskatze dutela, eta 30 ordutan jarri dugu erreferentzia. Bai, larrialdi ekologikoaren erronkoiei aurre egiteko, baita ere lan guztiak ondo banatzeko eta berrantolatzeko eta zaintza lan horiek ere kontutan hartzeko. Laugarren ardatz moduan, lan eta pentsio duinak. Eta hemen, guk esaten duguna da, jarraitu behar degula, lan erreformak bertan bera uztea exigituz, jarraitu behar degula, pentsio erreformen derogazia eskatzeaz ez ezik, pentsio erreforma berririk ez dugula onartuko esaten, baina era berean ere, sinesmen gutxi daukago, Madriletik, estatuetatik, etor daitezkeen aldaketa edo neurrien inguruan. Gure ustetan, beharrezkoa dugu, lan harremanetarako eta babe sozialerako euskal esparrua edukiz betetzea, horretarako proposamenak egitea eta horien alde borrokatzea. Eta horretara datoz, lehen aipatutako bi lege horiek. Eta azken ardatz moduan, nazio garapena. Gure ustetan, beharrezkoa da ekonomiaren birlokalizazioaren aldeko apustu argi bat egitea. Eta era berean ere, oso argi esaten duguna da, eredu ekonomiko eta sozial alternatibo bat eraikitzea, sistema kapitalista honi alternatiba bat eraikitzea mundu mailako erronka bat dela, baina era berean ere, garbi daukagu alternatiba hori herri bakoitzetik bultzatu behar den alternatiba dela, eta kasu honetan herri burujabetza prozesu batetik egin beharreko bide bat dela. Bost ardatz kokatu ditugu garapen eredu berri baterako, demokratikoago baterako, eta guk konbentzitua gaude, eta sinesten dugu, herri honetako gehiengo sozial batek bat egiten duela hemen aipatzen diren balore hauekin edo aldarrikapen hauekin.
Horregatik, guk, bueno, lehen esan bezala, proposamen bat aurkeztu dugu, transizio horretarako, programa sozioekonomikoa eta bilegeak, eta datozen asteetan, eragile sindikal, politiko eta sozial desberdinekin bilduko gara, gure helburua proposamen horien gaineko sinergiak bilatzea delako, gure helburua adostasun horiek eraikitzea delako, eta adostasunak eraikitzeaz gain, eraldaketa sozialaren aldeko borroka desberdinak artikulatzen jarraitzea delako, ez? Jarraituko dugu bideo horretan esan bezala, herri honetan borroka fase bat martxan da, krisi honi erantzuteko indarra badagola ikusten da, hemen atzean daude borrokan dauden kolektibo horietako batzuk, eta gainera, konbentzitua gaude, egongo direla momentuak mobilizazio orokorragoetarako, eta egongo direla momentuak borroka guzti hauen konfluentzia edo bateratze momentuak bilatzeko.